Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean noiz bai gina den guernai. Ikusiko zuen izarra zedetela da. Osa, que pentsatzen dut gaur talabe, mitxe dauzela. Plazaten ez alako. Eskola. Esaldi bat amitzeko kamasa esan, kusitxenak txarto pasatu bala, zuri, izan ongerakin, egin gorra, eta horrean zen bizu eta amazortzen eretzen eta askotxe eran, amazor bizineanekin, den bizu horiek, aldadan neharrik izatatzen dute zuri dugutaz, horre guztara. Berak izan oso gorra. Eta baina animik aldetik bai anualez detolar bai berdu izan dut hortxe. Onposa ikusten dut eta gogo xauaz eta gero bai iradean dakit bai ambizio hondak, hasieran eta azken baginan, badu eta duago bat. Baina berdu izan Imagínate
Estoy. La banda que no municipal. Sí, municipal, pero toca música española. El paso doble, el paso doble. ¿Cómo vas a decir que el paso doble no es netamente español? Muy bien. Sí, paso doble. Ay, mira, coges a la Chaki una mano, la otra mano, te la pones en el culo, sí, te la rejuntica mucho y... Nintzako herri bat ikusina, increíble. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude. Gizonak badu inguru latz bat, menperatzeko premia. Burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, zaiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noiz baiter ditu, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz alda.